Zenbat ordu ematen dituzu mugikorrari itxatxita? Zenbat denbora, egon zaitezke begiratu gabe. Kontzentratzea gero eta gehiago kostatzen zaizula antzeman duzu? Lasai, ez zara alako keskak darabiltzan bakarra. Bizi ditugun garaiotan gaitz orokortua da. Gutako askok gailu digitalekin dugun harremana adikzioaren mugetan dago. Lanerako erabiltzen ditugu, lagunak zer moduz dauden jakiteko. Entretenitzeko, jolasteko, ikasteko, erosteko, ia denerako. Hainbeste, non osasunarentzat kaltegarria ere izan daiteken. Horregatik gero eta gehiago dira detox digitala praktikan jartzen hartzeko alegina egiten dutenak. Detox, bai, desintoxikazioa, baina hainbestekoa da arazoa. Eta nola egin daiteke egitekotan detox delako hori? Has gaitezen gaiari zenbakiak jartzen. Gaur gaurkoz, bataz beste, 6 ordu inguru ematen ditugu zarean batera eta bestera. Ez nahi garotzen ditugun orduen herena gutxi gora bera. 30 urtetik berako gazteak bakarrik aztertuz gero gora egiten du kopuruak. Gailu digitalak begiratu gabe egoteak ezinegona eta antxetatea ere sortzen digu. 2011tik daukagu hitz bat hori izendatzeko balio duena. Nomofobia. Hala esaten zaio, gailu mugikorrak begiratu gabe egoteko beldurrari. Baina kontuz, ez da soilik fenomeno teknologiko bat. Azken finean, mugikorraren bidez, gure harreman sarearekin etengadeko hartu emanean gaude. Adikzioa edo menpekotasuna ez da bere horretan mugikorrarekikoa. Besteen onarpenaren eta atentzioaren bila jotzen dugu maiz mugikorrera. Eta gainera, hori etengabe neurtzeko aukera ematen digu. Besteak beste, sare sozialen edo mezularitza aplikazioan bidez. Pantailekiko menpekotasuna hortaz, menpekotasun soziala ere bada eta estuki dago lotuta gure autoestima edo autoirudiarekin. Dagoeneko asko dira joera horrek gure bizitzetan eta gure ongizatean duten eragin kaltegarria mahai gainean jarri duten ikerketak. Kalte horrek gainera aldaera asko izan ditzake. Batzuek gure gaitasunekin dute lotura zuzena, memorizatzeko eta kontzentratzeko gaitasuna galtzen ari gara, antza. Osasun mentala ere kaltetu dezake. Paradoxa badirudi ere, etengabe konektatuta egote horrek antxetatea eta bakardade sentsazioa sortzen du. Eta noski, gure produktibitateari ere eragin diezaioke. Atentzioa mugikorrean gertatzen den horretan jartzen dugun bakoitzean beste zeregin batzuetatik kentzen dugu. Apur bat alarmista jarri naizela irudituko zaizu agian. Garai bakoitzak dituela bere bitarteko teknologikoak eta gure bizitza digitala ez dela gure bizitzaren aspektu bat gehiago besterik. Baliteke. Baina mugikorrari itxatxita egoteak dituen ondorioak dirudiena baino konplexuagoak dira. Badakigu denbora asko eskaintzen diegula gailu digitalei, baina nondik kentzen dugu denbora hori? Zer egiteari uzten diogu mugikorrari begira egoteko? Kirola egiteak, deskantsatzeak, inguru naturaletan egoteak edo lagunekin aurrez aurre elkartzeak onura izugarria du gure osasun fisikoa zein emozionalean. Eta hortaz, halako jarduerei orduak kentzeak ondorioak ditugugan nahi edo ez. Gai honetan sakontzeko bada gomendagarria den liburu bat, Telmo Lazkano eta Maitane Ormanzabalek idatzi dute, eta nerabeen garrasia du izena. Euren irakasle jardunetik landu dute gaia nerabeekin, eta lan horretan ikasitakoak txalapartak argitaratu duen liburuan jaso dituzte. Bestelako adikzio edo menpekotasun batzuekin egiten den gisa berean, desintoxikazioaren muina kontsumo edo joera hori murriztea edo etetea da. Denbora tarte batez, behintzat. Eta zein da helburua? Menpekotasun hori murriztea. Hortik aurrera, erabilera kontzienteago bat egin dezagun. Kontzientea eta gure gogo edo beharretatik abiatzen dena, bulkada kontrola ezin baten menpe egon gabe. Erraza da esatea, baina gailu horiek gure bizitzaren parte ezinbesteko dira askotan. Tabakoa edo jokoa ustea bezala, ez da inondik inora zeregin erraza. Baina badira bide hori pixkanaka abiatzeko balio dezaketen neurri batzuk. Bat, gailu gabeko espazioak sortzea. Bi, sare sozialetarako sarbideak mugatzea. Hiru, lo egin aurretik mugikorretatik aldentzea. Lau, jakinarazpenak kentzea. Bost, gailu adimendunak alboratzea, internet konexiorik gabeko mugikorretara itzulita. Horiek dira detoxari ekiteko aukera batzuk. Hori bai, den-denek norberaren autokontrola dute oinarri. Baina hori joztua ote da. Gu geu gara gertatzen ari zaigun horren erantzule bakarrak.
Bistan da, esetz. Erabiltzen ditugun aplikazio gehienak gure arreta eta irrika sortzeko daude diseinatuta. Giza garuna eta psikologia oso ondo aztertuta diseinatu dira. Eta etengabe moldatzen dituzte albezain adiktiboak izan daitezen. Scroll eginez, bideo batetik bestera orduak igarotzen badituzu hortaz ez da zure errua. Edo ez zurea soilik. Arazoen erroetara jo nahi bada hortaz, softwarea diseinatzen duten makroenpresetan ere jarri behar dugu fokua. Posible da alor hori legeztatzea? Hori izango da ziur asko datozen urteetako erronka potoloetako bat. Nola eta nork egin diezaioke aurre horren beste diru eta interes mugitzen dituen sektore bati? Gure osasunean eragiten duten kalteagatik erantzun beharko dute gaixotasun fisikoak eragiten dituzten enpresek egiten duten gizan? Edo logika hori duten aplikazioak baztertuko ditugu eta berriak garatu. Horrelako galderen erantzun bila arituko gara dirudienez datozen urteetan. Baina erroan dagoen galderari ies egiterik gabe, gure gailu digitalen erabilera kontrolatzeko gai izango gara? Edo haiek kontrolatuko gaituztegu?